Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Hemen duzu berriaren Kinka podcastaren beste ale berri bat, baina mamian sartu baino lehen azken egunotako albisteak. Munduko batez besteko temperaturak lehen aldiz pasadu 2 graduko igoera. Kopernikus behategiak egindako neurketaren arabera, azaroaren 17an 2,06 gradu beroagoa izan zen airearen temperatura, industria aurreko aroarekin alderatuta. Eusko Jaurlaritzak aurre ikusi du 2023rako amaituko dela AHT-ren Bilboko sarrerako tunela. 6,2 kilometroko tunela egiten 2026an hasi nahi du Jaurlaritzak, Espainiako gobernuak horretarako hala eman ostean. Esako urtegia handitzeko proiektua 4. moldatuko dute, eskuin hegala are gehiago egonkortzeko. Ebroko Ur Konfederazioak esan du moldaketa arrazoi teknikoengatik ari direla tramitatzen. Energia nuklearra energia garbi izendatzeko eskatu du Europako Parlamentuak. Teknologia estrategikoen zerrendan gehitzeko eskatu du, zabalpena errazteko. Zaldibarko zabortegia erori ostean, hegoaldeak urte batean 500.000 tona industria hondakin eraman ditu inguruko herrialdeetara. Kantabria, Errioxa, Gaztela eta Leon eta Aragoi dira industria hondakinen jomuga. Badugu hondakinei buruzko beste datu bat ere. Hondakinez arriskutsuen isurpena 5 urtean erdira murriztu da Eusko Jaurlaritzaren arabera. Adierazi duenez, isurketa eta errausketa kanona abian jarri izana da arrazoi nagusia. Urdaibaiko Guggenheim egiteko oztopo nagusiak kendu du Espainiako gobernuak. Kosta legean ezarritako ingurumen babes maila aldatu du. Eta Bizkaiko Foru Aldundiak txalotu egin du erabakia. Horiek albiste nagusiak eta jarraian gainerako edukiak. Gaurkoan urteroko hitzordu bati buruz. Gaur Kinka podcastean, COP28 biltzarra, Parisko akordioaren lehen balantze globala. Kaixo, Oli, zer moduz? Kaixo, nagore ondo, tazu? Ba, ederki. Primeran orduan, zer termino landuko dugu gaurkoan, hiztegia atalean? Ba, gaurkoan permafrostari buruz arituko gara. Ez aia esateko, permafrostari buruz. Ez daukat ideiarik zer den, hasi. Ba, euskarazko Wikipediaren arabera, izoztuta mantentzen den lurzorua da, permafrosta, eta ohartzen bazara, terminoak berak ere ematen du argi apur bat. Perma, permanente iraunkor, eta frost izoztu, alegia izot iraunkorra. Horrela azalduta, bai, ados. Lurzoru izoztua da beraz, permafrosta, eta non dago edo non aurki daiteke? Ba, lurzoru mota hau osoikoa da adibidez, Kanadan, Alaskan, Groenlandian, Siberian, Tibeten, Noruegan edota Ozeano Atlantikoko hainbat irlatan. Iparraldeko herrialdeetan orduan, ezta? Artikoan hotz handia egiten duen tokian. Hori da bai, hotz handia egiten duen tokian. Eta nagore galdera bat, ez da inoiz urtzen edo denbora jakin bat pasa eta gero urtu egiten da? Ba, urtzen da, bai, eta hain justu ere, ba horixe da gaurkoan termino hori ekarri izanaren arrazoi nagusia. Izan ere, azken urteotan permafrosta gero eta azkarrago ari da urtzen klima aldaketa dela eta. Temperatura igoeragatik orduan, ezta? Bai, hori da, kontua da eta arazoa da era berean, ba permafrostean metano eta karbono kopuru handiak biltegiratzen direla,
Eta urtzearen ondorioz, emisio asko ari direla askatzen atmosferara, tartean berotegi efektuko gasen isuri asko. Orain ulertzen dut orduan termino hau aukeratu izanaren arrazoia nagore. Baina galdera bat, hainbeste metano eta karbono biltegiratzen alda permafrostean? 2019an kasurako, eta Wikipediako datuen arabera beti ere, 1.600.000 megatona karbono zeuden permafrostean, eta atmosferan barregatuta berriz 870.000 megatona. Beraz, atera kontuak. Ezakit kontuak atera nahi ditudan. It is what we decide now that will define the rest of humanity's future. And whether we choose to do that or not, if we don't, it will be a death sentence to countless of people. And it is already a death sentence to countless of people living on the front lines of the climate crisis today. But the political will is nowhere to be seen. This year is going to be worse than last year, or I could frame it as last year was better than this year, and next year, unfortunately, is going to be worse than this year. That's just what's baked in now, cooked, because of the amount of greenhouse gas still rising, and that has already been put up in the atmosphere. Bi egun barrua hasiko da Nazio Batuen Erakundeak klima aldaketari buruz egin ohi duen COP biltzarraren 28. aldia. Arabiar Emirerri Batuetan egingo da. Dubain, azaroaren 30-etik abenduaren 12 bitartean. Eta besteak beste, hainbat herrialdetako ordezkariak, adituak, enpresaburuak, ekintzaileak eta kazetariak bilduko dira. Han izango dira hainbat euskal herritarrere. Tartean, Bezeiru, klima aldaketa ikergai zentroko Elisa Sainz de Murieta ikerlaria. Bertatik bertara erreparatuko dio biltzarrari, eta ura hasteko ordu gutxi falta diren honetan, landuko diren eztabaidagai nagusien inguruan aritu da Kinka podcastean. Blokeo iturri izan daitezkeen puntu beroez, geroari buruzko hipotesiez, Parisko akordioaz, haren balorazioaz eta abarrez. Lehenik, biltzarrari berari nola begiratzen dion kontatu du. Aurten topaleku bitxi xamarra izango baitu. Izan ere, petrolio ekoizle eta esportatzaile handienetako bat izango du Lemazain. Sainz de Murietaren hitzetan, baina horrek ez du zertan mugatzaile izan. Jakin genuenetik Dubain ospatuko zala kopa, ikusi dugu Greta Thunbergen komentarioetatik, John Kerryko ekarpenetara, ez? Nik Guardian egunkariko Fiona Harvey kazetariak esandakoarekin gelituko nintzateke agian, ez? Alde batetik itxaropen gutxirako aukera badirudien arren, behar bada erregai fosilen muinean bertan dagoen gizon bat behar dugu nolabait egoera honi bultzada bat emateko, ez? Ikusiko dugu, nik egia esan orain bi alde horietatik nago, alde batetik badirudi esperantza gitzi egon daitekela, horri interes handiak egongo direla, baina bestalde, agian barruko norbait eta egokien horrelako neurriak aurrera eramateko. Eta gero, agian oroigarri bat, ez? Klima aldaketaren inpaktuek eragingo digute guztioi. Dubai barne, eta berez ostiral honetan uholdeak egon dira Dubain bertan. Eta, nik uste dela oroigarri bat, ez? Klima aldatua duen planeta batean, inorrez dagoela seguru. Eztabaidagai nagusietan sakondu baino lehen, Parisko akordioaren ondik norakoak oroitarazi ditu Bezeiruko kideak. Nabarmendu du 2015ean adostu zen akordio hori konstituzio baten gisako zerbait dela, eta garapen bete-betean dagoela orain. Hain justu ere garapen horren barruan kokatu du gas emisioen eta erregai fosilen gaia. Aurten ere agendaren zati zabal bat hartuko du horien murrizketaren gaiak. Eta kontuan hartu beharreko mugarri bat ere finkatu du gainera IPCCek, klima aldaketari buruzko gobernu arteko taldeak. 2030erako 153 murriztu behar lirateke berotegi efektuko gasen isuriak 2019ekin alderatuta. Bestela, ez da beteko Parisko akordioan adostu zen 1,5 graduren langa. Gure bide horria Parisko akordioan adostu zen. Baina, karo, Parisko akordioa da konstituzio bat, konstituzio hori garatu egin behar da, ez? Eta orain ari garena da, Parisko akordioaren garapen horretan sartuta gaude, ez? Adostasuna munduko batez besteko temperatura igoera 1,5 gradutara murriztea bada ere, Parisek
aurrikusten duen arkitektura behetik gorako prozesu bat da. Kiotoko protokoloarekin alderatuta, Kioton adibidez ezarri egin ziran berotegi efektuko gasen murrizketa zehatz batzuk herrialde zehatz batzuentzako, ez? Parisek alderantzez egiten du. Parisek lehenengo esaten du denek egin behar diotela ekarpena helburu orokorrari, noski denek ez daukate ardura bera eta denek ez dute lan bera egin behar, baina denek egin behar dute ekarpena. Bigarrena, nolabait aurrikusten duena da herrialde bakoitzak aurkezten dituela bere helburuak. Herrialde horrek helburu globalari erantzuteko zer egingo duen plan hori aurkezten du. Zer gertatzen da? Karo, kasu honetan lortu duguna edo lortu dena da herrialde guztiak barne daudela, baino batzen baditugu herrialde horiek guztiek egindako ekarpenak, ez gaudela oraindik Parisko helburutik gertu. Parisko akordioak aurrikusten du helburuak berriztu behar direla 5 urtero, orduan herrialdeak joan dira helburuak berrizten, konpromisoak berrizten, oraindik urrun gaude, baino hau da prozesu bat aurrera jarraitu beharrekoa. Prozesu horri neurria jarri beharko dio beraz aurtengo aldiak. Eta horretarako hainbat helburu finkatu eta horien inguruko eztabaidak gidatu beharko du. Zer beharko genuke COP honetan? Hainbat helburu daude, ez? Eta batzuk beste batzuk baino garrantzitsuagoak, baina noski argi dagoena da oraindik 1,5 helburu hori lortzeko egoeran ez gaudela, beraz bai ikusi behar dugu nola egin aurrera anbizioarekin eta beste helburu garrantzitsu bat da egokitzapena. Klima aldaketaren inpaktuak egongo dira bai ala bai, naiz eta isurpenak murriztu eta batzuk ikusten ari gara dagoeneko. Orduan, egokitzapena bultzatu behar da. Eta honekin lotuta bultzatu behar da finantziazioa. Zergaitik, ekarpen txikien egin duten herrialde horiek, direlako gehien jasaten ari direnak klima aldaketaren inpaktuak, ez? Orduan, prozesu horretan, ardura gehien dugunok lagundu behar daukagu eta finantzatu behar daukagu, ez? Orduan, nik esango nuke, 3 helburu horiek Parisko akordioaren helburuak eurak berak, direla kopetik kopera ikusten direnak eta aurreratzen saiatzen direnak. Neurri horiek guztiak baina ez dira lotesleak Kiotoko protokoloan bezala. Beraz, herrialde bakoitzaren esku dago betetzen dituen edo ez. Ez dago neurririk, esan nahi dut, nazioarteko konbentzioaren barruan akordioak adostasun oso sartzen dira. Horrek esan nahi du, ez dagoela gobernu bat betearazten dituena konpromesoak. Herrialde bakoitzak hartzen ditu konpromeso horiek eta konprometitzen da horiek aurrera eramaten. Hau askotan ateratzen da, ez? Baina Kioton adibidez, zeuden konpromiso batzuk lotesleak ziren eta hala ere ez ziren bete. Nik uste dut Parisko akordioak egiten duena nolabait da, lehenengo danak helburu honi erantzuteko arazoa guztiona dela, ez? Nolabait aitortzen du eta beraz denek egin behar dutela ekarpena eta gero sortzen duena da prozesu bat, errebizio prozesu bat, eta errebizio prozesu horretan ikusten da zeinek egiten dituen bere lanak eta zeinek ez. Baina ez dago nolabaiteko isunak jarriko dituen horrelako egoera bat, hori ez dago aurrikusita. Energia berriztagarriena eta trantsizio energetikoarena izango da COP28 biltzarreko beste gai bat. Horri dagokionez, antolatzaileek berek ezarri dute mugarria. 2030erako berriztagarrien ahalmena hirukoiztu nahi dute. Asmo hori nola ikusten duen azaldu du ikertzaileak. Berotegi efektuko edo erregai fosiletatik eratorritako energia, garraioa hori guztia aldatu beharra dago. Zati bat izan daiteke kontsumo bidez murrizten dena, baina beste zati bat ordezkatu beharko dugu, eta horretan energia berriztagarriak oso garrantzitsuak dira. Orain, beti hitz egiten dugu energia berriztagarriez, baina badaude beste neurri batzuk, adibidez efizientzia aurrezkia eta efizientzia energetikoa, berriztagarrien bezalako rola daukatena jolasteko. Ez da hain sexy behar bada, edo ez da hain beste aipatzen, baina energia efizientziarekin lotutako politikak besteak bezain garrantzitsuak izango dira trantsizioa aurrera eramateko. Zenbait arlo gainera, zerbait arloren deskarbonizazioa ere oso zaila izango da, eta pentsatzen ari naiz, adibidez, industria zehatz batzuetan, energia intentsiboak diren industria batzuk, edo garraio mota batzuk, orduan, hor behar bada beste motako vektoreak behar izango dira. Galdera da ordea nola egin hori guztia. Sainz de Murieta. Gauza bat da helburua bera eta beste gauza bat da helburu hori lortzeko prozesua. Eta prozesua
helburua bezain garrantzitsua da. Honekin zer esan nahi dut, ikerketa asko daude klima politiken onarpenak adibidez aztertzen ditzen, ez? Onarpen maila eta nola lortu klima politikak onartzea. Eta hor, informazioa, parte hartzea, prozesu inklusiboak aurrera eramatea, ezinbestekoak dira, ez? Orduan nik esango nuke, behar ditugula politika eta behar ditugu erakunde batzuk biztanleria inplikatuko duena erabakiak hartzeko, zenolako erabakiak eta noraino, ez? Prozesuan egingo nuke azpimarra kasu honetan. B-Zeiruko kideak aipatu bezala, finantziazioa da beste gai potolo bat. Iaz ere polemika iturri izan zen, baina badirudi aurten bide ona hartu duela. Beti da gai korapilotsua, baina, egia da herrialde industrializatuek edo herrialde aberatzek adostu zutela 2009an, 2020tik aurrera mai gainean jarriko zituztela $1.000 milioi urtero garatu bidean dauden herrialdei laguntzeko. Zer gertatu da, konpromiso hori ez dela bete, orain arte, eta horrek sortu du zerre handia, ez? Azkenean, aukera gitzien daukaten herrialde eta ardura gitzien daukaten ere herrialde hauetan. Berri ona da, orain dela egun batzuk OECDek argitaratu zuen txosten batean badirudi 2022an dagoeneko bete dela 1.000 milioiko konpromiso hau. Beraz, nik uste dut berri ona dela, behintzat agindutako lanak betetzea. Igaz, adostu zana da atzeratzea konpromiso hau eta badirudi beteko dela. Hau ezinbestekoa da, arrazoi etikoak kontutan hartuz, ezinbesteko konpromiso bada eta bada ere Parisko akordioaren hirugarren helburu nagusia. Galeren eta kalteen funtsa da beste aztergai bat. Ikerlariaren esanetan oraindik ez dago garbi ze forma hartuko duen. Ez da ze herrialdek parte hartuko duten ere. Oraindik ez da zehaztu, lanak egon dira azken urtetik igaztik ona, eta oraindik ez dago argi ze forma hartuko duen. Badirudi, egonda konsenso bat, badirudi funtsak munduko bankuan, behintzat hasiera baten munduko bankuaren bidez bideratu daitekela. Hor kontsentsu bat egonda, herrialde aberats eta garatu bidean dauden herrialdeen artean, eta nik uste hori itxaropenerako bide bat zabaltzen digula, nahiko eztabaida korapilotsua izan da, aurtengoa, baina ikusi beharko dugu gero nola zehazten den. Hemen non daude zailtasunak nolabait nortzuk izango dira funtsa honen onuradunak, eta ere zeintzuk izango dira ekarpen egiten dioten herrialdeak. Batzuk argi daude, baina beste batzuk ez daude hain argi, esate baterako Txina bezalako herrialdeak, eta hor dago koska. Eztabaidagai guztietan aipatu da, era batera edo bestera Parisko akordioa. 1,5 graduren lanka nabarmendu zen hitzarmen horretan. Baina gaur egungo argazkiak dio asko falta dela konpromiso hori betetzeko. Zientzialari batzuek diote 2100 urterako 2,7 graduko igoera izateko bidean gaudela. Paris baino lehen, aurrean geneukan agertokia 3,5 eta inkluso 4 gradukoa zan. Egia da urron gaude helburutik, baina erronka ez da makala. Berotegi efektuko gas guztiak murriztea esan nahi du aldatu behar dugula gure sozietate guztien, gure gizarte guztien goitik berako egitura osoa. Nola sortzen dugun energia, nola elikatzen garen, nola garraiatzen garen. Egia da premia dagoela, noski, inpaktuak bidean jasotzen ari garela, baina ez da egunetik gauera egin daitekeen trantsizio bat, denbora behar du. Beraz, nire irakurketa nola baita 2,7 graduko bidean baldin bagaude da Parisko akordioari esker. Gehiago egin behar dugula zalantzarik gabe, baina eske Paris baino lehen geneukan agertokia askoz ilunagoa zan, Orduan, bakoitzari nik uste dut utzuneak aitortzen beti harin gabiz, baina nik uste dut ere, aurrera pausu nabarmenak egon direla, 8 urteko bide honetan. Hain zuzen, Parisko akordioaren balorazio bat egin asmo du The First Global Stocktake deituriko inventarioak. Parisko akordioaren lehen balantze global gisa itzuli du B-Zeiruko kideak. Eta zehazki zer den eta zer biltzen duen esplikatu du. Parisko akordioak prozesu bat aurrikusten du. Eta prozesu horretan helburuak eguneratu behar diren bezala, aurrikusten zuen 5 urtean behin klima krisiari eman zaion erantzuna ebaluatzeko
prozesua martxan jartzea. Eta hau izango litzateke balantze globala. Parisko akordioaren baitan egiten dan lehena da. Eta kasu honetan zeri begiratzen dio, lehenengo isurpenaren inguruan non gauden, ze esfortzu egin diren gazen isurpenak murrizteko, baina baita ere egokitzapenean, aurrera pausoak ematen ari gara gizarte resilienteagoak sortzeko eta klimaldaketaren inpaktuei erantzuteko egongo diren gizarte horiek sortzeko, eta hirugarren helburu handia izango litzateke, hori guztia aurrera eramateko behar ditugun finantziazioa, kapazitazioa, ezagutza, teknologia eta laguntza daukagun, ez? Orduan, balantzeak nolabait 3 gauza hauei begiratzen dio, eta nik uste dut oso tresna baliagarria izango dela izan daitekela. Zergatik? Balantze bat egiteaz gain bideo horri bat ere izan nahi duelako. Nondik nora eta nola jo argitzen lagunduko duen asmoa handiagoko bideo horri bat. Elisa Sainz Murieta. Balantzea egiteaz gain, honen helburua delako bere emaitzak nolabait herrialdeen informaziorako baliatzea. Zertarako, 2025ean berriro herrialdeek aurkeztu behar dituzte helburu berriak. Eta helburuak aurrekoak baino asmo handiagokoak izan behar dute. Orduan, stocktake edo balantze prozesu honetan oinarrituta helburua izango litzateke herrialdeak prest egotea 2025ean helburu handiagoak aurkezteko. Olatz, orain beste kide bat atorkigu bisitan. Ai, zeinen ondo, nik gustura jasotzen ditut bisitak nagore. Eta ikasteko balio badute are gusturago, ezta? Bai, egia esan bai. Eta irakasle paregabea daukagu gaur gainera. Gorka Egia, kaixo? Kaixo, egunon eskak. Jolas moduan, proposatu zen izkigun gomendioak, reduce ala reuse, alegia berrerabili edo gutxitu. Eta Gorka, gaur bietako zein tokatzen da? Gaur reuse, berrerabili. Berrerabili orduan, eta zer berrerabiliko dugu? Berrerabiliko dugu, sukaldean arraskatik botatzen ez dugun olio hori, frigituak egiteko, edo erabiltzen dugun olio hori, berrerabiliko dugu, zer eta xaboia egiteko. Eta gainera, xaboia egiterakoan, lortuko duguna da oso kutsagarria dan elementu bat, olioa, berrerabiltzea. Eta batematek esango luke, ez? Jolin, olioarekin egiten badezu xaboia, gero xaboi hori ere arraskatik bera doanean kutsagarri izango da, ez? Berdin kutsatuko du. Bada ez, xaboia egiteko prozesuan ematen dan, reakzio kimiko bati esker, lehen kutsakorra zen olio hori, batean kutsatzen ez duena, edo ia kutsatzen ez duen zerbait bihurtzen da. Saponifikazioa edo deitzen mentzaio prozesu kimiko horri, nik hortaz egia esan asko ez dut ulertzen, baina esan diate eta bermatu diate, olio zaharrarekin egindako xaboiak ez duela kutsatzen, eta olio zikinak berriz ikeragarri. Osagaiak esango ditut eta gero hiruko erregla erabiliz daukazun olio kopuruaren arabera kantitateak aldatu edo proportzioan jarri, bai? Baina 726 gramo olio izan ezkero, 150 gramo ur destilatu, 110 gramo sosa kaustiko perlatan, 9 gramo azido zitriko, 20 olio esentzia beharko genituzke. Eta beti egin behar da guzti hau latexezko guanteak jantzita eta betaurreko batzuekin begiak babestuta, bai? Eta gero beharko dituzure bai kristalezko ontziak edo plastiko gogorrezko ontziak produktuak bertan jartzeko. Eta azkenik ere behar dana da gustuta daukazun tetrabrik zahar bat gaineko zatia moztuta, hor gero sortzen dugun likidori, ez? Jaboia izango den hori bota eta gerora lehortzen uzte. Osagaiak eta beharrezko materialak prest dauzkagu, Gorka, orain zein da lehenengo pausoa xaboia egiten hasteko? Lehenengo erabilitako olio hori garbitu beharra daukagu, hortarako oihal zati bat jarri eta bertatik pasa zaborrak eta iragaz daitezen. Gero, osagai guztiak esandako neurrian ondo pixatuta eduki behar ditugu zehatz-mehatz, azkenean hau prozesu kimiko bada eta kopuruak errespetatzea ezinbestekoa da, ezta? Eta ekingo genioke lixiba egiteari. Lixiba egite
egiteko prozesu hau da konplexuena eta kontuz egin beharrekoa, eta beraz jarri behar ditugu guanteak, latexezko guanteak eta plastikozko betaurreko handi batzuk, begiak eta hoiekin ez erretzeko, ezta? Orduan, hasteko eta behin, 9 gramo azido zitrikoak nastuko ditugu ur destilatutan. Eta hau disolbatuta dagoenean, botako dugu sosa kaustikoa perlatan, botako dugu ur ontara. Oso poliki egin beharrekoa da, eta silikonazko kutsara batekin edo nahasten joan. Orduan, behin ja lixiba sortuta daukagunean, eta olioa garbi daukagunean, lixiba hau botako genuke oliora. Baino, poliki-poliki eta maionesa bat egingo bagenu bezala, turniz batekin gora eta bera nahastuz, halako natilla moduko bat sortzen dala o hartzen garen arte. Halako konsistentzi bat hartzen duenean, nahikoa izango da. Gero, erantzi dizaizkegu gure gustoko usaineko tanta batzuk, ez? Eta orduan, botako genuke guztia, erabilitako tetrabrik hortan, eta lehortzen utzi. Lehortzen utzi behar da 2 egunez, eta gero, tetrabrika iriki, eta jaboia gutxi gora bera osatuta egongo da, nahiko solido egongo da. Utzi behar da ondoren beste hilabete bat ordean, bai? Eta jaboia gero erabili dezakegu, adibidez, erropa garbitzeko. Beraz, esan duzu 4 asteko epe horren ondoren, izango genuke xaboia erabiltzeko aukera, ezta? Hori da, oso egokia adibidez, kentzen zaiak din hor baino kentzeko arropetan, eta esaten izudana, pastilla hauek txikitu eta urarekin nahastuta, egin ditzakezu oso detergente honak arropa garbitzeko. Ederki, mila esker Gorka, zure gomendio hauengatik eta ea entzuleak ere, erabiltzeko moduan diren? Hori da. Kaixo berriz ere, Oli? Kaixo berriro. Ea, zer albiste hon ekarri duzu gaurkoan? Gaurkoan mikroplastikoei buruzko berri on bat ekarri dut. Ui, mikroplastikoak berri on batean, ara? Bota, jakin mina uteta. Berri ona da, hemendik aurrera ezingo zaiela produktuei nahita, alegia kontzientziaz mikroplastikori gehitu. Orain esan duzula gogoan dut bai, berri albisteetan atera zen eguna, izan ere okerrez banago, purpurina ere produktorien artean dago, ezta? Bai, produktu horien artean dago, Europako Batasunaren eskutik etorri da debekua, eta zehazki garbigarriei, kosmetikoei eta jostailuei nahita gehitzen zaizkien mikroplastikoak debekatzen ditu. Nagore, egia esan sensazio gazigozoak ematen dizkit albisteak. Alde batetik ongi iruditzen zait mikroplastikoa duelako, baina beste alde batetik purpurina gehiago ezingo dugula erabili pentsatzeak karagarrizko pena ematen dit. Hainbeste hon egin digu kasu batzuetan purpurinak Nagore. Baina, pentsatu nahi dut, ziur asmatuko dutela purpurina jasangarriagoat egiteko beste bideren bat. Hala den. Tira, iritsi da agurtzeko garaia. Hala da, baino agur esan baino lehen errepaso txiki bat egingo dugu Nagore. Inoski. Gaurkoan permafrosta zer den azaldu dugu hiztegiaren atalean, gai nagusian azaroaren 30etik abenduaren 12 bitarte Dubain egingo den COP28aren gako nagusiak bildu ditugu, eta aholkuen atalean xaboia egiteko aholkuak ekarri dizkigu Gorka egiak. Osondo, eta amaitzeko kantu bat ere badugu. Betiko moduan, eta zein kantu gaurkoan Nagore? Esan ezin taldearen besterik ez kantua. Ederki. 15 egun barru elkartuko gara berri hemen berriaren klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcastean. Kinka, haizeak adina jakiteko. Eta gogoratu, 15 hitzordua egin ahal izateko berrialagunak beharrezkoak ditugula. Beraz, gustura entzuten bagaituzue arpidetu buletinera eta egin berrialaguna. Eskerrik asko Olaz eta eskerrik asko uinez bestaldean zaudeten guztioi ere. Eskerrik asko zuri Nagore. Agur. Onaino iritsi zaren ulertzen, pausoak oitzan neurtzen, ustez galdutako trenak zenbatzen, zenbat aukera merezi dituzte ametxek. Zenbat aukera merezi dituzte ametxek. Bideak esan dizu hau ez zela,
uste zenuena, ez da nahi zenuena, zarena besterik ez. Gauzak ez zirela zerutik erortzen, dela ote da lorpena, hemen baita lortu ezin daitekena, ez jo segurutzat gertatutako dena. Ez jo segurutzat gertatutako dena. Ideak esan dizu hau ez dela, uste zenuena, ez da nahi zenuena, zarena besterik ez. Gertatzen dena, merezi edo merezi gabe, bilatu edo bilatu gabe. Uste ala, uste gabe, uste ala, uste gabe. Baina batzutan besterik gabe horret zaude, une horretan horret zaude.